Orain aroendako ipuin bat kontatuko dizu eta euskaraz izango da. Negua zen eta Aitorren etxean bere aizpa eta Aitor jolasten ari ziren harrapaketara. Harrapatuta, zu! Eta bapatean, tok, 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 nor da? Olatz, nola beldur asko zuen izkutatu zen. Ireki aldi da zu? Bai, baina esan lehenengo nor zara, militarra naiz. Bale, oraintxe noa. Ireki zion. Kaixo, Aitor, etorri alzara nirekin militarra izatera? Bai, baina lehenengo nire aito eta nire amari esan behar diet. Bale, bihar etortzen baldin bazara, esango dizut non egingo duzu lo, bale? Bale, eta iban zen. Hurrengo goizean, Aitor, bueltak eta bueltak ematen ari zen. Zer egingo dut, eta bapatean bere ama agertu zen, eta bere atzetik bere aita. Kaixo, ama, atzo etorri zen militar bat, eta esan zidan joan baldin banaiz bere akademiara. Zur nahi duzu hori lastana, bai, baina... Bueno, zuk nahi baldin baduzu hori, usten dizut. Orduan, hori entzun eta besarkada eman zion bere amari. Bere ama joan eta bere aita. Eta joan ziren. Odoletan nago. Venga, ala, ez izan umeak. Joan ospitalera askar. Kaixo, Aitor, zer modu zaude? Ondo, lehenengo froga egiteko pres nago. Bale, eta lehenengoa egiten ari zen. Lehenengo 3 frogak oso ondo pasatu zituen. Baina, laugarrenean... Militar, zer egin behar dut orain? Laku batera joan behar zara. Hori entzun eta laku batera joan zen. Eta orduan, ikusi zuen bere lagun bat hor zegoela. Laguntza, ez dakit igeri egiten. Eta Aitor hori ikusi eta entzun zuenean beraren bila iban zen. Eta harrapatu zuen eta joan zen kanpo. Orduan, lurrean utzi eta korrikan joan zen. Sartu zenean, bapatean olagarroa atera zen. Hala, ze olagarroen polita, gero bale bat. Izurdea, eta azkenik marrazoa. Hori ikusi zuen eta azkar joan zen. Ikusi zuenean ez zegoela zer berriro sartu zen. Eta bapatean marrazoa atera zen. Eta hankak kendu zion. Militarraren gana joan zen. Militarra, min asko dut. Medikura joan behar naiz, bai, askar. Eta medikura joan ziren. Medikuan... Mediku, lagundu diozu Aitorri, bai, lasai. Militarra joan eta hasi ziren hitz egiten. Kaixo, Aitor, hanka berria behar duzu, ezta? Bai, baina marrazo bat du eta... Bueno, lasai. Zer egingo dut eta bapatean marrazoa atera zen bere hankarekin. Medikua da eman eta iban zen. Orduan jarri zion. Eta bueltatu zen lakura. Eta lakuan tranquil sartu zen, baina berriro atera zen marrazoa. Eta esan zion, mesedez ez egin ezer. Eta ez zion ezer egin, baina hasi ziren hitz egiten. Ez, lasai, nik ona naiz.
baina eske gozi asko nuen eta... Bueno, barkatzen didazu, bai, lasai. Besarka eman eta iban zen berri betzi. Etxean... Bere ama, dekin, hasi zen hitz egiten eta bere aitarekin ere. Kaixo, ama. Kaixo, zer moduz? Oso ondo. Non ote dago zure aizpa? Ez dakit. Ja dakit. Militarra etorri zenean, sofa atzean izkutatu zen. Eta hemen dago. Ai, eskerrik asko, Lastana. Jo momentu batean olatz, bai. Eta iban zen. Zure aita hilzorian dago. Eraman aldi oso ospitalera. Bai, eta eraman zion. Ospitalean... Mediku, mesedez, lagundu aldiozu nire aitari? Bai, lasai, zer behar du? Aldatu aldiozu gorputz osoa? Bai, noski baiet. Aitor joan zenean, hasi zen. Eta, 2 ordu pasandoren, ja, ondo zegoen, baina, nor da hau? Zure aita da, Aitor. Hala, hobeago dago. Eta etxera iban zen. Etxean... Ama ikusi zuen aita oso dantzaria zegoela. Jupi, pati! Eta orduan erori zen. 2 minutu pasandoren. Ai, baina, zer da hau? Oso gaizki nago eta... eske aita, orain alditu egin lehen ez zituen egiten gauzak. Ze ondo, eskerrik asko! Olatz etorri zenean, besarkada handi bat eman, eta erori ziren.